Bagoa zurrengo ariketa egitera, ikusten dugu nola daukagun M-masako bloke bat, hasierako abiadura batekin, hasiko da mugitzen marruskadura dagoen gainazalo horizontal batetik, gero igoko du altueratxo bat, eta ondoren tarka egingo du malguki batekin. Eta hemen azaltzen digute irudia eta ariketa, eta zeinbait galdera egiten digute lehenik eta behin, kalkulatu behar dugu masa honek izan behar duen hasierako abiadura minimoa, blokea bere hasierako posiziora bueltatzeko. Hau da, ideia da egin behar duela zonalde hau, igo beharko da, talka egin behar du malgukiarekin, berriz ere jeitzi, eta gutxienez ona heldu behar du. Ariketa osoan zehar egongo dira etengabe gauzak energiarekin lotuta. Oso argi izan behar dugu, eta horregatik jarri dut hemen gogoratu, nola aldatu daiteken gorputz baten abiadura. Hiru kasu ezberdin ikusiko ditugu. Lehenik eta behin altuera aldaketak. Argi ikusten dugu masa hau altuera hau igotzerakoan abiadura galduko duela. Aldiz, altuera hori jeisterakoan abiadura irabaziko duela, ezta? Eta altuera aldaketa horiek nolabait kudeatzeko erabiltzen dugu energia potentzial, eta hemen jarriko dut gravitatorioa, gero beste energia potentzial bat agertuko zaigulako. Normalean gu bakarrik energia potentziala ditzen diogu, baina hemen gravitatorioa jartzen dugu ezberdintzeko bestearekin. Beraz dago energia potentzial gravitatoria. Honek esan nahi du, gorputz batek zenbat eta altuera gehiago izan, orduan eta energia potentzial gehiago izango du. Orduan, gorputza gora egiten duenean, energia potentziala handitzen da, eta ondorioz energia zinetikoa, hau da abiadura, txikitu egiten da. Beste aukera bat, abiadurak aldatzeko, handitzeko edo txikitzeko, malgukiak, hemen agertzen den malgukia. Gure masak malgukiaren kontra talka egiten duen bitartean, malgukiak indar bat egingo dio kanporantza, eta orduan egingo duena da, gure gorputza balastatu, kenduko dio abiadura gutxinaka. Zelan kodifikatzen da hori? Energia potentzial elastikoarekin. Hau da, nire masak malguki batekin kontaktuan sartzen denean, malgukia gure masari energia potentzial jakin bat emango dio, eta energia potentzial horreri deitzen zaio energia potentzial elastikoa. Zenbat eta gehiago konprimatu, malgukiak energia gehiago emango dio gure masari. Hori bai, malgukiak oneri energia hau ematen dionean, nolabait gure masak abiadura galduz doa. Talka egiten duen abiadura txikitzen da. Eta ondoren, lortu duen energia potentzial elastiko hori guztia, berriz ere joango da galtzen urruntzen denean, eta bitartean abiadura irabazten. Hau da, energia potentziala irabazten dugunean, abiadura galtzen dugu. Igotzerakoan energia potentziala irabazi, abiadura galdu. Jeisterakoan abiadura potentziala galdu, abiadura irabazi, eta malgukiarekin berdina. Malgukia konprimatzerakoan, energia potentziala handitu, baina abiadura txikitu. Malgukia handitzen denean, energia potentziala txikiagotzen da, eta aldiz abiadura handitzen da. Hemen agertzen den isa hau, malgukiak daukate deitzen zaion luzera naturala. Hau da, ezer egiten ez badiogu izango duen luzera. Ondoren, malgukia hauek handitu edo txikitu daitezke. Lortzen den aldaketa hori hasierako luzerarekin deitzen zaio isa, elongazioa. Batzutan baita deitzen zaio deformazio lineala. Deformazio lineala, isa, elongazioa, kasu guztietan berdina da. Eta da zenbat aldatzen dugun malgukia bere hasierako edo luzera naturaletik. Eta azkenik abiadura aldatzeko badaukagu marruskadura, baina da bi hauen ezberdina. Zergaitik? Ez da existitzen energia potentzial marruskadurarekin lotuta dagoenik. Hori da, marruskadura indar eskontserbakorra delako. Eta aldiz, energia potentzial, indar gravitatorioa eta indar elastikoa baitira kontserbakorrak. Zer da gertatzen dena? Gure masa marruskadura dagoen leku batetik mugitzen denean, esango dugu gure masak energia galtzen duela. Energia hori bihurtuko da beroa, eta ja ez da egongo gure masaren barrena. Hau da, gure masak galtzen du energia. Beraz, hauek biak jarri dut berdez, bai altueretan eta bai malgukietan energia mekanikoa kontserbatzen da. Hau da, energia potentziala bihurtzen da zinetikoa potentziala, baina batura energia mekanikoa kontserbatzen da. Aldiz, mugitzen garenean marruskadura dagoen zonalde batetik, energia mekanikoa ez da kontserbatzen, galdu egiten da. Zenbat galdu egiten da? Indar eskontserbakor eka da eskontserbakorrak egindako lana. Baina, hau guzti ikusiko dugu ariketan zehar. Lehenengo atalak esaten digu kalkulatzeko abiadura minimoa berriz ere ona heltzeko. Hiru tarte ezberdin banatuko ditugu. Hemen marruskadura, altura aldaketa eta malgukia.
Masa, marruskaduratik pasatzen denean, eskuinera doanean, energia potentziala berdina da, hemen ez dago altura aldaketarik, ez dago malgukirik. Baina energia zinetikoa txikituko da. Energia zinetikoa txikituko da, zergaitik marruskadura dagoenez, abiadura galduko du. Joango da balastatzen, frenatzen, ez da? Bale. Beraz, energia mekanikoa txikituko da. Bale, goratu energia mekanikoa dela energia potentziala gehi energia zinetikoa. Gora egiten duenean, energia potentzial gravitatorio handitzen da, zergaitik altuera geroz eta handiagoa delako. Beraz, gora egiten duenean energia potentziala gora, hori bai, energia zinetikoa txikitzen da, abiadura galtzen duelako. Bai, energia mekanikoa kontserbatzen da, hau da. Hau handitzen dena, izango da justo, hau txikitzen denaren berdina. Malgukiarekin berdina, barrura sartzen denean, hau da, malgukia zapaltzen duenean, energia potentzial elastikoa handituko da, baina gure masaren abiadura txikituko da, beraz, energia zinetikoa txikitu. Baina zer da gertatzen dena? Gora egiten duenean galtzen duen abiadura, irabaziko duela bera egiterakoan. Beraz, hemen gertatzen den abiadura aldaketa berdina da. Hau da, imaginatu, hau dago 10 metro segundurekin. Egiten du gora, eta gero berriz ere bera egiten duenean, badakigu berriz ere izango dituela 10 metro segundu. Hau da energia mekanikoaren kontserbazioa. Hau da, berriz ere errepikatuko dela egura berdina. Malgukiarekin berdina. Malgukiarekin talka egin aurretik, imaginatu dituela 5 metro segundu, talka egiten du, errebotatzen du, eta berriz ere izango du 5 metro segundu. Hori zergaitik da, energia mekanikoa kontserbatzen delako. Baina hori ez da gertatzen marruskadura dagoen honetan. Hau da, imaginatu hemen dituela 10 metro segundu, pasatzen duenean, hemen izango ditu 5 metro segundu. Eta gainero, bueltatzen denean, hemen badauzka, imaginatu, 10 metro segundu. 5 metro segundu, galdu duelako hemen abiadura. Egiten du gora, tararitararo, baina bueltatzerakoan badakigu hemen berriz ere izango dituela 5 metro segundu, berdin zaigu hemen ze gertatzen den, baina energia mekanikoa kontserbatzen da, bueltatzerakoan izan behar du, hasieran zeukan berdina, baina hemen berriz ere galduko du abiadura. Orduan galdera da, ze abiadura izan behar du, bira osoa ematerakoan berriz ere ona heltzeko 0 abiadurarekin. Argi ikusten duguna da, hemen eta hemen ez dela abiadura aldatuko, beraz bakarrik begiratu behar dugu ze gertatzen den hemen. Izan behar du abiadura nahikoa, hemen galtzen duena eta hemen galtzen duena ondoren abiadura 0 izateko. Hau da, ikusi behar dugu, hemen zenbat abiadura galtzen den, eta hori izan behar da, gure masak izan behar duen berdina. Hurrengo galdera da, zenbat energia galtzen da marruskadurarekin. Hau da, hemen galtzen badugu energia edo abiadura, energia zinetikoa galtzen badugu, zenbat da galtzen dena. Eta formula hurrengoa da, galtzen den energia mekanikoa izango da, indarrez kontserbakorrak egiten duen lana. Vale. Delta M, hau da, zenbat energia galtzen den, da, izango da, bukarako energia, hasierako energia mekanikoa. Hau da, zenbat galtzen den. Zelan kalkulatzen da indar batek egindako lana. Indar batek egindako lana da, indarra bider, desplazamendua, gorputzak izan duen desplazamendua. Eta da biderkadura vektorial bat. Ze gertatzen da, marruskaduraren kasuan, seguri interesten zaigu da marruskadura egiten duen indarra, marruskaduraren kasuan lana beti izango da negatiboa. Zergaitik indarra noranzko batean dagoelako eta desplazamendua kontrakoan. Beraz, beti izango da negatiboa, marruskadura indarra agertzen denean. Beraz, gure kasuan, hemen agertzen den lan eskontserbakorrak egindako lana, gure indar eskontserbakor bakarra marruskadura indarra denez, hau bihurtuko da honetan, marruskadura indarrak egindako lana izango da minus marruskadura indarra bider egindako desplazamendua. Hau batzen badugu, hau bezalako formula bat lortuko dugu. Vale? Eta orain aplikatu behar dugu, hau da orokorra, beti gertatzen da. Eta gure problemara aplikatzen dugu. Esaten diguten nahi dugula kutsak gora egitea eta gero bueltatzerakoan ja geldirik heltzea, azkenean galtzen digute balio minimoa. Balio handiago bat jartzen badugu, lortuko du heltzea eta gero abiadurarekin bukatuko du. Baina nahi du justo ona heltzea 0 abiadurarekin. Horrek esan nahi dugula gure bukarako energia mekanikoa izatea 0. Zergaitik guk esango dugu, hau dela H berdin 0, vale? Beti erabaki behar dugu non dagoen H berdin 0 posizioa eta beti hartzen dugu punturik basuena, normalean. Beraz, hemen energia potentziala 0 denez, geldirik heltzen bada, puntu honetan, puntu honetan gure helburu izango da, bukarako abiadura 0 izatea. Beraz, bukarako energia mekaniko izango da 0. Geratzen zaigu beraz, hau, fijatzen bagara, joaten garenean, hemen desplazamendua izango da L, zergaitik marruskadura indarra egongo delako L distantzia honetan. Honetan, berdin zaigu zenbatekoa den distantzia, hemen marruskadura ez dago. Bakarrik entetzen zaigu marruskadura dagoen lekuan. Beraz, delta isa hau, hemen agertzen dena, izango da L. Bestetik, baita ere dakigu, marruskadura indarraren adierazpena,
marruskadura indarraren adierazpena dela nu bider n, bai? N da gainasalak egindako normala kutsaren gainean. Beraz, hau guztia batzen badugu, hurrengoa lortuko dugu. Honelako zerbait izango genuke. Konturatu behar garena da, hasierako energia mekanikoa, bale? Hasieran, kutsa hemen dagoen hasierako abiadurarekin, izango dela energia sinetikoa gehi energia potentzial elastiko gehi energia potentzial gravitatorio. Baina, la posizio honetan ez dagoen esmalgukirik, gainera altuera zero denez horrek esan nahi du energia potentziala bai elastikoa eta bai gravitatorioa zero izango direla, geratzen zaigun energia bakarra da energia sinetikoa, eta V0 denez badakigu hau izango dela bat zati bi gorputzaren masa abiadura karratura. Eta hau izango da berdin minus nu n bider L. Eta joateko bukatzen, gainazal horizontal batean gaudenez, gainazal horizontal horren gainean agertzen diren indarrak alde batetik izango da pisua bera eta beste alde batetik normala gora. Hau gertatzen da gainazal horizontaletan, ze bestela gainazal inklinatuetan agertzen dira kosinoak eta sinoak, baina horizontaletan pisua eta normala berdinak dira. Beraz esan dezakegu, hau normala dela pisuaren berdina eta goratu pisua dela m bider g. Beraz, horrela geratuko zaigu. Eta orduan hemen bai kendu alditugu negatibo hauek eta baita ere kendu dezakegu hemen agertzen den masa. Eta galdera zenez, zenbatekoa izan behar den hasierako abiadura egingo duguna da V0 bakandu. Bale, hemen guztia egin dugu ondo, baina gauza bat ahaztu zaigu. Masa aurrera egiterakoan abiadura galtzen du, baina bueltatzerakoan berriz ere abiadura galtzen du. Beraz, prozesu hau birritan errepikatu behar dugu. Galtzen duelako energia bai joaten denean, baita ere bueltatzen denean. Horregatik, hemen, azkenean, ibiltzen duen distantzia ez da L, baizik eta L eta gero berriz ere L. Beraz, hemen jarri behar dugu bi L, eta hemen, hortik aurrera ja, bi L hori mantentzen da zergatik. Ez dugula hartu kontuan bueltatzerakoan galtzen duen energia. Beraz, hemen bi L agertu beharko litzateke. Eta orain bai, lortuko dugu emaitza zuzena. Beraz, bakantzerakoan, hau horrela daukagu, basati bi bestaldera pasatzerakoan biderkatzen pasatzen da, beraz, daukagu lau, egiten dugu errokarratua, eta lau kanpora ateratzekoan bi geratzen zaigu. Beraz, gure gorputzak izan behar duen hasierako abiadura minimoa, ibilbide honetan abiadura galdu, igo, eta berriz ere abiadura galtzerakoan eona heltzeko 0 abiadurarekin, hau izango da. Eta jarraituko dut B eta C atala egiten hurrengo bideoan.